Ikerlanen, GH Cranesekin elkarlanean ari gara, haien garabiak digitalizatzen, datuak analizatzeko eta biltzeko plataforma digital bat garatzen, munduan dituzten bezeroen lantegietan instalatuta dituzten garabien egoeraren gaineko informazioa urrutitik eskuratzeko. Proiektua GH Cranesen kontzeptu berri baten garapenaren inguruan burutu da. Corebox, azkeneko urteetan berrikuntzan eginiko esfortzua gauzatuz. Aplicando las soluciones de nuestra plataforma digital Ikerlan Connect, hemos colaborado con GH Cranes para conectar, recopilar y enviar la información de sus grúas a la nube, mediante una plataforma adaptada a sus necesidades, escalable, segura y que nos permite procesar grandes volúmenes de datos. Datuak cloud plataforma batean jaso eta prozesatu egiten dira informazio historikoa eta teknikoa lortzeko. GH Cranesi beren garabien errendimendua optimizatzeko eta garabiei mantentze lan prediktiboak egiteko aukera eman diogu, garabien funtzionamendua hobetuz eta ustiapen kostuak gutxituz. Komunikazio teknologia aitzindari eta eskuragarrienak aplikatuz, GH Cranesek bere ezaguera biltzen du ataria bezeroa errebintan, zerbitzu profesional eta lehiakor bat kudeatuz. El proyecto desarrollado con Ikerlan nos permite ofrecer un mejor servicio a nuestros clientes, gracias al conocimiento remoto del estado de nuestras grúas en el ámbito mundial. Proiektua Ikerlan Connecten irtenbide digitaletan oinarrituta dago, eta bere barruan hartzen ditu bai konektibitatearen teknologiak, bai datuak prozesatzeko eta bistaratzeko bideak. Digitalizazio teknologiek post-salmenten negozioan eragiten duten balio erantsiaren adibide argia da. GH prest dago balio erantsi garrantzitsu hori bere bezeroei eskaintzeko.